Ariketan honetan eskatzen dabe. Alde batetik, zuzen bi hauek ardaz berdinetan marrasteko, eta gero, aurkitzea zein puntutan, zer puntutan ebakitzen duten elkar. Bueno, zuzen bi, koaratzen baduzue, sistemak egiten hasi ginenean, dando pentsatzen zenuten, grafikoak egin behar genituztela. Bueno, ba, esan genuen, ezetz, itxaron behar genuela, ikasi arte ondo egiten zuzenak. Vale? Orduan, alde batetik. Sistema ebazten badugu, hau da, bx gehi iru, hemen behian daukagunez, i bakanduta, ba, minus x gehi iru, berdin zazpi, ebatziko dugu sistema. Bx, gen iru x, gehi bederatzi, berdin zazpi, minus x berdin zazpi ken bederatzi, hau da, minus x berdin minus bi, x berdin bi. X bidanean, dukiko dugu, idala, minus bi gehi iru, hau da, bat. Beraz, daukagu puntu bat. Bi bat puntua. Bueno, puntu hau, izango da, ebaki puntua, zuzen bien arteko ebaki puntua. Eta horrein, nengo dugun, izango da, konprobatzea, grafikoki hori egia dela. Bale? Oteko taputxu baten, eta da, lehenengo zuzena. Bx gehi irui berdin zazpi. Ogratu, tabla bat egin behar dugula. Eta tabla honetan, bali bak eman. Bale? Batzutan, errezagoa lortzen dugu. Kalkulatzeko gutxora bera, zeintzu baliokin, bakantzean, ibakantzen badugu. Bale? Iru i berdin minus bi x gehi zazpi, hau da, i berdin minus bi x gehi zazpi, zati iru. Torban, x aren ordez, ipine behar ditugu zenbakiak, gehi zazpi eginez, iruaren multipluak urteteko. Ba, iruaren multipluak bakizu. Edo, iru, zei, edo, behatzi, bale, orduan. Nik, amen, ipintzen badugu minus bat bider minus bi, bi, bi gehi zazpi bederatzi, bai, orduan, minus bat ipintzen badugu, geratzen da, minus bi bider minus bat gehi zazpi, zati iru, bai, orduan, geratuko da, behatzi eren, hau da, iru, beraz, iru puntua. Beste balio bat, ba, kalkulak egin, bale? Adibidez, kalkulatu hemen, bat, bi adibidez, minus lau gehi zazpi iru, ezta? X berdin bi bada, da, berdin bi bada, minus lau gehi zazpi zati iru, hau da, iru, bat, barkatu. Bi danean, bat. Eta dun, puntu horiek, markatuz, bai? Minus bat, iru, eta bi bat. Eta zuzena, hau izango da. Bueno. Eta, bigarrena da, i berdin, minus x gehi iru. Bueno, hamengo tabla, ba, 0 danean iru emuten dau, eta iru danean 0. Bi horiek, ez? Eta, ziur aski, bi bat puntutik, ebaki puntua, bi bat puntua horretzen dau. Grafikoki ezin da ikusi oso ondo, guk espagara oso abilak egiten grafikoak, ez da ikusiko oso ondo. Horren, jakiteko ziur zein da ebaki puntua, ez dugu inoiz egingo grafikotik atara. Betxek eta sistema ebatziz, hasieran egin dugun moduan. Gero, ikusten dugu, egia dela, grafiko egiten dugu, eta gutxi gora bera, nahiko txartu egin da dagoelako neuria, bi bat puntutik, bi bat puntua dela ebaki puntua.